Kaixo, somos zaudete, espero dugu ondo egotea. Berriro ikusten diguzue hemen, eta gaurko gaiarekin hasiko gara. Beti bezala gogoratuko dugu pixkat aurreko astean ze ikusi genuen. Gogoratu aurreko astean, Jesus hasi zala bere distipuloen taldea sortzen. Ikusi genituen, Andres, Simon, Pedro izena aldatu ziola, eta ea aste hontan ze ikusten dugun, ze esaten diguten. Hasiko gea beti bezala, gure eskuak bihotza eta belarriak prestatzen, eta hortarako badakizue ze abesten dugun, ezta? Ea ba, guazen astea. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, jaunaren hitza entzun dezadan. Bibliatikan irakurtzen dugu San Juanen Evangelioko beste zati bat, eta hemen kontatzen digu boda edo estai baten gertatu zena. 3 egunera estaiek izan ziren Galileako Kanan, eta han zen Jesusen ama. Jesus eta beronen ikasleak ere konbidatu zituzten estaietara. Eta ardoa amaitu baizen, esan zion ama Jesusi. Ez dute ardorik. Jesusek erantzun zion. Uzna zazupakean emakume, oraino ez da etorri nire ordua. Jesusen amak honela esan zien zerbitzariei. Egin horrek esango dizuena. Baziren han arrizko 6 urrontzi, juduek beren garbitasunerako erabilioi zituztenak, 100 litroko baikoitzak. Jesusek esan zien zerbitzariei, bete ontziak urez. Haiek goraino bete zituzten, orduan esan zien. Atera pixka bat eta eraman maizainari. Hala egin zuen haiek. Maizainak ardo bihurtutako ura dastatu zuen, nungoa zen jakin gabe. Zerbitzariek bai zekiten beraiek atera bai zuen ura. Ardo berria dastatu zueneko, senarrari dei egin eta esan zion. Jende guztiak ardorik honen atera ohi du lehenik eta jendea aski edanda dagoenean arruntagoa. Zuk berriz, orain arte gorde dezu ardorik onena. Bere lehen mirarizko seinale hau Galileako Kanan egin zuen Jesusek. Honela, bere jainko aintza agertu zuen, eta ikasleek sinetsi egin zuten harengan. Ondoren, Kafarnaunera joan zen bere ama, anai-arreba eta ikasleekin, eta han egon ziren zenbait egunez. Maribik irakurri digu pasarte hau, Kanako eskontzak, eta hemen ikonoan ikusten dugun bezala, Kanako eskontzan ikonoa da. Bai, ikusten ditugu hemen eskongaiak, Andre gaia eta senar gaia, eta hemen ikusten dugu Andre bat izango dana Maria, eta hemen Jesus ikusten dugu. Bai, hemen ere tinaja batzuk ikusten ditugu, eta hauek ere beraien esan nahia dute. Biblian esan duen bezala,
Kanan eskontza batzuk egon ziren, eta Maria izan zen eskontza hortara gonbidatua. Maria gonbidatua izan zenez, Jesus eta bere distipuluak ere bertara juntzien. Gauza bat komentatu behar dugu, bai? Eskontzak izan zian aurreko gaia, baino 3 egun beranduago. Hau da, Jesus bere distipuluei deitu baino 3 egun geroagoa. Zergaitik aigea hau rekalkatzen edo azpimarratzen, ze bere esanahia badauka. Biblian zehar, 3 egun hauek beraien esanahia izango dute. Hau da, 3 egun lehenago, Jesusek bere distipuluei deitu ziren, baino baita ere, Jesusen piztuera 3 egun beranduago izan zen. Hil baino, 3 egun beranduago, hila ondoren, bai? Orduan, esanahi horrek dauka 3 egun horiek. Biblian zehar, gehiotan ikusiko dugulako, momentu hortan ikusiko dugulako. Bueno, esan duen bezala, Maria izan zen eskontza hortara gonbidatua. Eta eskontza hortan arazo bat zegoen. Jendea zegoen, festa zegoen, baino etzekaten ardorik, etzekaten banatzeko ardorik. Bate gabe gelditu ziren. Mariak ikusten zuen, eskontza hori goitik bera geldituko zala, etzale hongo festarik, eta eskontza bat festarik gabe, ez dala eskontza bat, eta, Andre gai hoiek, pixkat gaizki pasako zutela. Orduan, pentsatu zuen zerbait egin behar zuela. Mariak Jesusei deitu zion, eta eskatu zion zerbait egiteko. Eta momentu, importante bat aiatzen da. Jesusek ez dio esaten bere amari ama, baizik Andri, deitzen dio. Eta esaten dio, baino, zea eskatzen, goaindikan nire ordua ez da iritsi. Bere ordua, zen nahi du esan bere orduarekin. Hau izango da aurrenengo milagroa, Jesusen aurrenengo milagroa, eta hemen hasiko da Jesusen bizitza publikoa. Beretzako bere ordua zen, heriotzako ordua, pasioko ordu hori. Eta beretzako gaindikan ordu hori etzan nahiatu. Baina hemen bai gertatuko dela bere aurrenengo miradia. Eta Mariak, eskontzan zerbitzen ari ziren pertsona horiei, esan ziren, Jesusek esaten zilena egiteko. Hau da, Jesusen fedea, beretaz fedea, adieraztea. Eta eskatzen ziren guztia, esaten ziren guztia, sinisteko. Eta hor, zerbitzario hauek demostratzen dute, sinismena dutela beretaz. Zein du mirari bat, bai? Zein izan zen mirari hori? Jesusek esan ziren, hartu tinaja hauek badakate judion artean simbolismo bat, ez? Behaiek hor, behaien penitentzia garbitzeko, bere animak eta garbitzeko erabiltzen zituzten. Eta esan ziren, horiek hartu eta urez bete. Jende honek etzun ezerreru lertzen guk, ardua falta deu. Eta urez bete berral ditugu. Eta ura eman berdi jau. Baina alare, Mariak esan da bezala, beraiek Jesusek eskatzen ziren guztia egin zuten. Eta tinaja horiek urez bete zituzten. Eta jarrak betetzen hasi ziren hortikan. Eta konturatu ziren hortikan ardua ateatzen zala. Ardua honek ere badauka bere simbolismoa o bere esanahia. Gogoratu, Elizan ere ardua ateratzen dugula. Eta arduak zer adierazten du Jesusen odola. Ardo hau izango da Jesusen odola. Jesusen odola hau izango da guretzat eman da gure pekatuak salbatzeko. Eta hor ere badauka, lotura Jesusen hiletarekin o hiltzarekin. Hori da. Bai, orduan, aige ikusten ja, Kanaan eskontzetan gauza asko pareko daudela momentu horrekin, pasioko momentu horrekin. Esan deu, behaiek fedez egin zutela hori. Eta esan deu,
baitare Mariaren figura. Bueno, Mariaren figura, esan behar duguna da, Maria dela gure Eba berria, bai? Ebakin lotuta dago. Eba izan zen horrengo emakumea, baino bai emak pekatu bat egin zuela. Bueno, Maria izango da Eba berria, izango da Andre ederrena, bere maitasuna bukaezina izango da, Jesusengatik eta Jainkoarengan duen maitasuna oso handia izango da eta beak ez du pekatuko, baizik justu kontrakoa egingo du. Bai, eta hemen hasten daia, Jesusen bizitza publikoa esan duen bezala. Jesus ere badauka lotura bat Adanekin, ez? Maria izango da Eba eta Jesus izango da Adan berria, baino berriro ere pekatu gabe eta Jesusek adieraziko diguna baita ere da bere maitasuna. Eta izango da, famili bat osatuko dute eta familia hori zein izango da, Elisa familia osatzen dutena. Hau izango litzateke gaia. Gai hontan ikusi deuna da sakramento bat, ezkontzaren sakramentua. Baina askotan ikusi dugun bezala 7 sakramento ditugu, bai? 3 sakramento daude kristaua egiteko, kristauen adierazteko, bai? Izango zian bataioa, eukaristia eta sendotza, bai? Gero, sendatzeko sakramentuak izango ziala penitentzia eta oliodura. Eta azkenak komunioen sakramentuak, eta horiek izango zian apaizgoak eta eskontza, mantxen adierazi dugun eskontza. Sakora izan dugu, gaurko gaia, baino... Honekin jarraituko dugu. Hori da. Jarraipen luzia dauka. Baina, ja, haigea bidea, bai, aste santurako prestatzen, ja, hasigea, ez, momentu hori prestatzen. Eta, otoitz txiki batekin mugatuko dugu, ez da, Maribi? Gure aita abestu, otoitz egingo dugu abestu, o ez da zen nahiago esu, abestu, otoitz egin, esan ingo dugu. Esan egingo dugu, eta zuek etxian zaudetenok, altanok elkartu ingo geha otoitz horrekin. Hori da, venga. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Datorren aste arte... Urrengoan berriro. Ondo segi, eta venga, muxu asko. Eta besarkada handi bat. Hori da. Eta zuen etxekoi ere. Eta lehen bailen ikustia badugun. Hori da. Venga, agur! Aio.